Gipuzkoako Foru Aldundiak datorren urtean martxan jarriko ditu saihesbideko lehen fasearen obrak. Dakizuen bezala, saihesbide honen helburua gure herri erditik egunean pasatzen diren 5.000 ibilgailu bertara eramatea izango da, eta honela Nafarroa kaleak lasaitasun handiagoa izango du, eta bereziki udala partean sortzen diren kotxe zerrenda luzeak behingoz ezabatzea. Saihesbidea 2 fase ezberdinetan egingo da. Lehenengoa 2010an hastea erabaki du Foru Aldundiak. 4 kilometroko luzera izango du eta San Pelaiotik Biztalegrera joango da. Norabide bakoitzak 2 errail izango ditu eta bigarren fasea berriz Biztalegretik Santa Barbara mendi azpitik egingo den tunel bat zeharkatu eta Getariko bidera aterako da, baina oraingoz lehen fasea egitea bakarrik erabaki da. Errepide kontuta ari garenez, bidegik jakitera eman duenez, bihar ostirala eta larunbata bitartean A8 autobidea itxita egongo da. Zehatz mehatz, ostiraleko gaueko 10:00-tatik larunbateko goizeko 9:00 bitartean 2 norabideak itxita egongo dira. Beraz, ordutegi horren barne, Donostiruntz edo Donostitik Zarautzarantz etortzeko asmoa bazenuten, Ezjo autobidera itxita egongo baita, eta N624 erabili, hau da, betiko bide zaharra.